Policías sin guantes ni mascarillas atendieron a los migrantes de las pateras. El Mundo. ETA dice que se ha disuelto. ETA dice que se ha disuelto. Correcto. La planta incineradora es parte indispensable de la solución al problema de la basura. Editorial del Diario Vasco. Un hombre muere tras matar a tiros a su mujer en Tarragona. Detenidos dos jóvenes acusados de provocar la carga que mató a Cavacas. EITB, el rey elogia el compromiso del Vocento con el rigor y la verdad. A ver, ¿debe cambiar Urkullu el nudo de su corbata? El Correa. La Cataluña silenciosa sale en masa a la calle para decir no a la independencia. Diario de Navarra. El Amazonas está incendiando porque el mundo con mucha carne. Juan Sebastián Elcano, el primer parrillero vasco. El semanal X. Mirar 10 minutos a los pechos de una mujer puede alargar la vida hasta 5 años. El Diario Vasco. Las nuevas generaciones se plantean la posibilidad de ser felices ante nuevas formas de empleo o la ausencia de él. El País. La vida normal de la chica violada en San Fermín. Universidad, viajes y amigas. El Español. Sacrificios y canibalismo. Así eran realmente los aztecas que se encontró Hernán Cortés. El Ideal. El G7 arranca sin sobresaltos. El Diario Vasco. En el Aste Nagusi Dance había fusión triquitilari bastante borroca con Esne Beltza. El Correo. El Prenda, uno de los miembros de la manada, aprende euskera en la cárcel. El Correo. Puigdemont sigue hacia la independencia amparándose en una farsa de referencia. El Correo. El nacionalismo intenta borrar el Español. A veces. El Ondarribia Village de Zaldunborda creará 2.000 empleos. El Diario Vasco. El Olentzero provocará cambios de tráfico en Pamplona este sábado. El Diario de Navarra. El letrado de Puigdemont. Abogado de etarras, espías cubanos y terroristas turcos. El Correo. Con lágrimas en los ojos, los políticos de Ciudadanos han abandonado escoltados la marcha del orgullo gay. Antena 3. Mayalen Luján Piopio da Chapelduna. El Correo. Ekologikoa eta prekaritatea Frantzian, inork espero ez zituen jaka horiek. Estatu kolpea Venezuela. Euskaldunei izuna. Greba feminista historikoa martxoaren 8an. Zaintza gatazkaren erdigunean. Pederastia Derioko seminarioan. Zapatisten altxamenduak 25 urte. Ospakizun mingotxa Txiapasen. Memoria historikoa. Euskararen aurkako erasoen handik erreparazioa noizko. Ramadana ospatu dute Intxaurrondoko gaztetxean. Berlin 200.000 etxe bizitza nazionaletzatzeko borrokan. EHZ festivala berpiztu dute Irisarri. Herrira sumarioa, elkartasunaren prezioa. Bertxo munduko erresistentziak berdintasunari. G7ez, herritarren ekinak, lorpenak eta ezinak. Lampedusatik kronika. Itotzen ari denari laguntzea delitu. Hondarribiko alardea, emakumeen eskubideak lehen lerrora ekartzeko unea. Argiak el urte bete ditu. Kazetaritza independentea txikitik eragiten. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Hemengo gehieno dakizuen bezala eta berandu iritsi zareten orain jakingo duzue, Argiaren mendeurren festa ospatzen ari gara, goiz-goizetik hasita, eta oso pozi gaude giro ezin hobean hainbeste jende Trinitate plaza bete dugulako. Gaur urriak 12 da, Hispanitatearen eguna, baina gu oso bestelako kontu batera etorri gara. Argiaren mendeurrena ospatzera, argiak 100 urte bete dituelako. Eta bide batez deskolonizatzeko dugun beharra aldarrikatu nahi dugu, eta horrexegatik aukeratu dugu lema bezala deskoloniza gaitezen. Kolonizatua gara, beraz argi dugu inposatutako horren aurrean deseraiki, deskolonizatu egin behar dugula. Izan kulturalki, politikoki, ekonomikoki, zein linguistikoki. Baina gu, argian
kasetaritzan ari gara, informazioaren munduan, eta gure ustez bere biziko garrantzia dauka egunerokoan zedabide jarraitzen ditugun. Alde handia dago, hasieran entzun ditugun titular horiekin egunero blai eginda amaitu, alabestelako kasetaritza bidez informatu. Bistan da, hasieran entzun ditugun astakeria horien helburua gure buruen kolonizazioa iraunaraztea da. Turkiar imperialismoa Kurdistan inbaditzen ari da. Altsasuko gazteekin egin dutena injustiziari gordinena da. Eta Nafarroako lurralde auzitegia Iruñean inglesari da alemanari euskarari baino balio handiagoa ematen ari da. Adibide hauek kolonizazio honen eguneroko adibidea dira. Horregatik, geure burua deskolonizatzeko kazetaritza independentea aldarrikatzen dugu. Beste esparru askotan bezala buru jabetza da bidea, eta argiari dagokionez informazio buru jabetza. Daukagun informazioaren arabera hartzen ditugu gure erabakiak. Zer irakurri, zer entzun, zer ikusi, ez da txantxetakoa, ez da neutrala. Eta horregatik, gure ez gara neutralak, eta ez dugu ala izan nahi. Beste mundu bat eraikitzeko, deskolonizatzeko, informatzen jarraituko dugu. Jakina, buru jabetza bitartekoak eskatzen ditugu. Gure inguruko beste dabide asko, bankuek sustengatzen dituzte. Gu, gure komunitateak sustengatzen gaitu. Argia langilona da, eta komunitatearen sostengoarekin langilok erabakitzen dugu zertaz eta nola informatu. Argian gozatzen ari gara egunero egiten dugun lanarekin tanoski. Nahi genuke gure irakurleek ere berdin gozatzea. Egunero gure burua jantzi eta deskolonizatuz. Txikitik eragiten jarraitzeko zuen babesa behar dugu. Jaso eta eman. Jaso argia eta eman bakoitza ahal edo nahi duena. Hor izan duzuen mailan zenuten arpidetza egiteko aukera, eta arpidetza egitera animatzen zaituztegu, animatu eta babestu proiektu hau, eta gora kazetaritza independentea. Gora, argia! Bueno, eta orain niñako jote eta txiko tornadorekin guztien zaituztegu, gozatu gaua eta ondo pasa. Eskerrik asko.